Agurtzanek eta Amaiak 35 urte dituzte. Eta dena egiten dute batera. Ikasi, lan, jantzi, jan, bizi ere bai, elkarrekin bizi. Prestatu zaitezte ikusi behar duzuena ikusteko. Bakarra dirudite, baina bi dira benetan. Gurekin dira Agurtzane eta Amaia Nuñez. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bai, sekulako antza, igual zaret, Zema jendek esaten du hori, igual zaretela. Asko. Zuen inguruan ezagunak izango zarete, baina ingurutik ateratzen zaretenean? Bai, gehienak. Bai, lehenengo aldin, gehienak. Bai. Az gaitezen, nor da Amaia eta nor da Agurtzane? Ni Amaia eta Bea Agurtzane. Bale, Amaia eta Agurtzane, orain galderak zuzentzeko. Agurtzane eta Amaia. Zuek, Amaia, bi pertsona zarete edo pertsona bat zarete? Bi gea, bai. Dudari gabe bi pertsona. Gauza asko egiten dituzue elkarrekin, gauza asko egiten dituzue batera, adibidez, janzkerarena bistakoa da zuen kasuan. Zuek erabaki duzu elkarre berdin jantzita etortzea zergatik? Bai, normalen izatea ez pentsatzeagatik. Osea, gea alde hortatik oso praktiko gea. Orduan izatea pixkat gaurtzen jazte du, hau eta hau. Eta batek pentsatzeuna, bestek ez pentsatzeagatikan, berdin hartzeu, eta fuera. Nik galdera bat, erosketa egitea zoaztenen, erropa aukeratzen dezue baita elkarrekin? Juntentzate elkarrekin hori... Bai, normalen, bai. Bueno, normalen ez dugu, ez gea asko juten erosketa egitea. Gehienak izatea urten behin, eta... Bai. Zuek txikitan berdin jazten zineten baita ere? Jazten zigutenen, bai. Ja gero gu ez genuen nahi. Zitzaigun... Guk gaina hori behar genuen. Era batera desberdintzea eta erroparekin bazan errezena. Gaina nik estilo gehiago gaukat, hori beti da nik. Bai, hori beti da. Elkarrekin denbora asko pasatzen duzue gainera, ezta? Ordu asko pasatzen dituzue egunero, lan ere elkarrekin egiten duzue. Bai, daukagu. Eskolara ere elkarrekin joan zineten, umetatik. Bai, gela berdina tokatu zitzaigun jutea, eta... Begira, barkatu gauza, guri banatu gintuzten, bigarren mailan hori zaratkitzi zertzen, ze nik egia esan gaizki pasatzen nuen nire nahiakin. Nik ulertu ezaket azkenen oso, karakter nola baite humila eta normala baldin bokazu, baina hau abstrakio bazan, abstaburu bazan, eta nik bere errazioakin gaizki pasatzen nuen, eta nabaritu zuten segituan, eta banatu ginen ezkeroztik, guzti hobeto, bai. Eta zuek elkarrekin, gela berean? Bai, beti, bai. Eta ongi zenditu zarete ez duzue? Ez, gutzako ja, gaina pila, gelan pila ginean, eskolan berroi bat hola ginean, eta, bai, hor, ondo, eta beti, taldekiteko edo elkarbizitza eta jute gineanen, taldeetan tokatzen zanen, normalen banatu egin duzten. Zan, nahi teite zuten hola, baina, jazta. Hola tokatzen zen, eta subitu da gerukan. Omen duzu lantokian, ispilu bat, ispilu bat ez, ni ere nastu egin naiz. Omen duzu lantokian, pasadizo bat edo bitxikeria bat ispilu batekin. Bai, ze, gure zea da, leheno gure aitan hilapaindegia zana, orduan sartzezeanen da, hilapaindegiko ispilu tipiko handi bat, eta orduan jendea sartzeanen gu gaude eskubita, eta ikusteu isla da, orduan sartzea, eta gero giratzeianen, iteue, ui, bizeate! Hasieran pisatu, ostras, ispilu hausten unzala, baina ez bizeate. Batez ere janzkeragatik, bisualki behintzat, bai. Jolastu ezagun, bereekin ere, ezta? Jolastuko duzuekin. Eta hartu arbel bana, eskutan, guk galderak egingo dizkizuegu, eta ea, hauek 3 emango dizkiegu, ezta? 3 erantzun zuzen. Bai, 3 terdi, bai. 4, ea zuek zeman asmatzen dituzue. Lehenbiziko galdera. Nik uste dut, irabazi egingo dutela. Bai, Agurtzane eta Amaiaren zat, galderak. Zein da Amaiaren maniarik handiena? Zia bat errezak, Ezin da kopiatu, Ez dira galdera errezak. Ez dira galdera eta hola bapaten esatekoak. Zuek asmatuko zenukete hori? Zein den bestearen maniarik handiena ez? Orain ez. Honek asko ditu, horregatik. Aukeratzea, bat aukeratu behar, ez da? Venga, zaila da, badakigu galdera zaila dela, baina, maniarik handiena, Amaiarena ez da?
Agurtzan erena ez du galdetu. Ez dauka, eta ez dauka. Ara. Hala, kitxo. Maialenek arrazoi, ongi hasi da asuntoa. Bueno, ba ez daukate. Ez dauka. Bigarrena, nor da bietan despistatuena? Hau erresagoa da, ezta? Zuek argi Niko duzuen? zigur. Nik uste bai. Bai. Ni? Ez dakien nik, Zueten daukazute argi. Bai. Prest daukazute erantzuna? Ea? Biok, agurtzane. Ai, Horrela du hori. nahiko. Hirugarrena, zein da agurtzaneren abeslaririk gogokoena? Beraz, guk uste baino zailagoa dira galderak. bai. Guri kanpotik begiratuta iruditzen zaigu dena parean egon behar dela, baina... Ez dira bat erresak. Kitxo? Ez dauka. Ara? Normalen ez dugu. Ez dauka. Hola. Ez? Agurtzan ez daukazu abeslari gogokoenik? Ez, normalen azkenen egun guztia lanen pasatze dugu eta ez daukau... Musika entzuteko denborarik. Denetatik entzute dugu, bai, entzute deunen, hasi que... Ea, urrengo galdera polita da. Hau asmatuko dute. Bai, puentin edo zubi saltoa egitera joango bazinate, nor botako litzateke lehenengo? Pentsatu, Zuetan? Zuk esan duzu beti aurretik... Biak ingo genuke seguru. Bai. Eta burrukatuko gineke lehenengo izatea. bai, Hori seguru. Bai, Bai. Borroka Bueno, egingo probatuta zenuten. daukagu. Bueno, borroka, bai. Eginda daukazute? Bai. Bai. Eta borroka egin zenuten? Bai. Eta nor botazen lehenengo. Ba, ez gogoratzen, bai, seguru ingen, borroka, porque... Ez que garai hartan borroka zan. Ohitura bidea. zan. Borroka zan. Eso dute? Biok atzera atzera. ez nintzateke Ez nintzateke botako. botako. Nik pareko emango diet. Bai. Ados nago. Bai, ez que gaina, ez dugu Bueno. alturakin, como que... Beste bat, azken galdera, nor da bietan eskuzabalena? Lanetik etxera baldin badoaz, Claro, noiz izbar dezu. eskuzabala zaila da. Sí. Ezin da kopiatu, Prest? Biok, Biok, Amaia, Amaia, bueno. Biok, oso ondo, Bueno, oso ondo, Amaia. Zertan Agurtzan geratu ez zuk gara? esan duzu Amaiarena ez da? Bai. Hori da, bestearen gatik, orduan eskuzabala da. Orduan eskuzabalena agurtzan da. Azkenean zer, hiru? Hiru eta erdi? Lau, Lau? Lau argita garbi. empatea dago beraz. Empatea dago. Bueno, beste saio batean egingo dugu desempatea. Desenpate egingo dugu. Agurtzane, Amaia, esan daiteke zuek, berdina, handia daukazute, bilatu ere egiten duzutela nolabait? Bueno, ez dakit, ja azkenengoain, gutzako normala da. Orduan, ez dugu, ez nahi egiten, natural ateratzen zaigu. Ez dugu nahi bilatzen, baina, bueno, ja ohitu gea eta, bai, ja gutzako da normalena, bai. Zuek ere ez ezagunak agurtzen dituzue kalean, hor badukazue Bai. traturen bat egina zuen artean? Bai, gu, bueno, txikitatik beti kaletik gindoazen eta, ez dakit, beti norbaitek kasu ite bazigun, esaten, ez bai eusetzen, gure aitan ezaguna, gure atxonan ezaguna, gure amonan ezaguna. Eta gero, begirale bezala hasi gineanen, talde ezberdinetan, umeek azkenen kaletizoaz, eta agur, eta zein izango zen, bere taldeko norbait. Eta azkenen esan zuen, ume bateko eta hola kasu indit. Eta, bale, kaso egin. Umek zoro eukiko zen intzuzten. Umek zoro. Eta nor da ligoiena? Bez dene galdetu diegu. Ez gira ateratzen. Ez zerate ligoiak. Ez, Beraz, gaina inoiz ez zaigu zuen gana, gustatzen. torri beharko dute. Oso ondo. Asier, azken finean nik uste dut, hiruen artean topatu dugun zerbait komuna dela, elkarren babesa daukatela. Noski. Batetik nebarre badia. Eta bestetik, demoraren poderioz, maitatzen baldin badezu bestea, azkenean zure babesik handiena, esaten dute, nik ez dakat esperientzia hori, zoritxarrez, baina esaten dute zure neba edo arreba edo anaia edo aizpa izan daitekela, zure bizitzan, denbora gehien pasako duna zurekin izango da, azkenean gurasoak ondo bidean zue baino orain hilko dira, eta zuen atzetik datozen txikiagoak ere, txikiagoak dira, baina hori, neba arreba parean bizi dianak, adin berekoa dianak, are gehiago bizkia baldin badia, zure bizitza osoa egingo duzu berarekin, orduan zuri babesik importantena hau izango da. Eta bestetik, nahi hor, ez naiz aguantatuko. Biak hor, bi bizki ikuste ditudanean berdin jantzita, beti datozkit burura El Resplandorreko bizkiak, eta orduan bizkat izutu egiten naiz.
Ez, Bueno, ez. Osea, hola, biak batea etorrita. Asier, horrekin geldituko gara, zer ez zaizu? Pasillo luze Amaia ezin horrekin geratuko gara. Mila esker, Asier.